Nola erabiltzen dira sentsoreak? 3 taldetan sailkatuko ditugu. Balio logikoak itzultzen dituztenak, pertsonaiei buruzko informazioa ematen dutenak, eta erabiltzailearekin komunikatzeko aukera ematen dutenak. Balio logikoak emaitza moduan egia edo gezurra ematen dutenak dira. Kontrol blokeen barruan ahokatuta erabiltzen dira eta begiztetan edo baldintzazko blokeetan erabiltzen dira. Punta zorrotzak dituzte eta beste bloke batzuetako informazio eremuetan sar daitezkela adierazten digute. Honako hauek dauzkagu. Menu zabalgarria duen ukitzen blokeak pertsonaiak menuan aukeratu dugun elementua ukitzen duen esaten du. Izan daiteke saguaren erakuslea, eszenaren ertza edo beste pertsonaia batzuk. Kolorea ukitzen blokeak pertsonaiak hautatutako kolorea duen eszenako guneren bat ukitzen duenean egia esango du. Kolore batek beste bat ukitzen du, egia esango du pertsonaia baten koloreak hautatutako kolorea duen eszenako guneren bat ukitzen duenean. Tekla sakatuta edo sagua sakatuta, egia esango dute hautatutako tekla edo sagua sakatzean kasuaren arabera. Adibide erraz bat egingo dugu pertsonaia bat saguaren erakuslearekin ukitutakoan ark kaixo esan dezan. Hasierako blokea gehituko dugu. Etengabe bloke bat, programa beti zein egon dadin eta saguaren erakuslearekin ukitzen ari den ebaluatzen duen baldintzazko bloke bat barruan. Saguaren erakuslearekin ukitzen bada, hemen barruan dagoena gauzatuko da. Eta hemen barruan pertsonaiak 2 segunduz kaixo esateko kodea egongo da. Programa gauzatzen dugu, eta ez da ezer gertatzen, ariketa erakuslearekin pertsonaia ukitu arte. Beste sentsore talde bat daukagu pertsonaien kokapenari buruzko informazioa ematen digutena. Informazioa biltzeko erabiltzen dira. Adibidez, pertsonaiari saguaren isa eta i posizioa esanaratziko diogu. Programa bandera berdea sakatzean abiaraziko da. Ondoren etengabe bloke bat eta barruan esan bloke bat. Elkartu testu eragileekin egingo dugu. Lehenengo gunean elkartu beste eragile bat behar dugu. Hemen, saguaren isa posizioa ezarriko dugu. Ondoren koma eta tarte bat, eta lehenengo gunean ahokatuko dugu. Bigarren gunean, saguaren i posizioa ezarriko dugu. Eta guztia, esan blokean ahokatuko dugu. Programa abiaraziko dugu eta saguaren koordenatuak zein diren denbora errealean ezagutuko ditugu. Saguaren erakuslerako distantzia pertsonaiaren eta hautatutako elementuaren arteko distantzia ematen du. Izan saguaren erakuslea edo hautatutako beste pertsonaia bat. Sentsore batzuek erabiltzaileak balioak sartzeko balio dute. Erabiltzaileak era interaktiboan sartutako zenbakiak edo testuak gero programak erabili ahal izango ditu. Horretarako, 2 bloke erabiltzen dira batik bat. Galdetu eta itxaron, pertsonaiak adierazitako galdera egiten du eta teklatuarekin erantzun bat sartu arte itxaroten gelditzen da. Adibidez, nola duzu izena? Erantzuna blokeak erabiltzaileak teklatuarekin sartutako erantzuna gordetzen du eta eszenan ikus daiteke puntu hau aktibatuz edo esan blokea erabiliz. Programa honekin katuak kaixo esango du, nola duzu izena galdetuko du eta erantzun baten zain geldituko da. Erantzunean, elkartu testu eragile bat erabiliko dugu. Lehenengo gunean, kaixo, koma eta tarte bat idatziko dugu. Bigarren gunean, elkartu beste bloke bat erabiliko dugu, erantzuna eta herridura ikurra elkartzeko. Eta bloke oso hau, esan blokearen barruan sartuko dugu. Proba egingo dugu. Nola duzu izena? Daniel. Enter sakatu eta katuak kaixo Daniel esango digu. Pixkanaka gero eta programa konplexuagoak sor daitezke. Gogoratu praktikatzea. Norbere esperientzia da ikasitakoa finkatzeko modurik onena. Astindu irudimena eta ebatzi bururatzen zaizkizuen programak.